Pasa den larun batean Donibane Loitzunen irabazitako bandera erakusgai Garraztazu Ama-Alabek. Elkarrekin astindutako bigarrena, biak tosta berean, biak Donibane Loitzunen. Horrena besarkada bat, eta geho, taldekidia ere, bakoitza iberia, ez. Azkenian, damare hor dago, da biok lortu zuen, azkenian taldeko gauz bat lortu dugu, orduan, posa. Hauxe arrazoia, elkarren ondoan arraunean bukatzeko. Kike etorri zitzaiten egun baten, jendia bertzuela da, aber ama etorriko zen, nola lehenotio arraunean ibilitazen berekin. Kikekin hitzaita etorri ginean, eta hasi ginean, gero nahi nun ikusi baita ere, klaro, gauz hastia eta zure prozesua, ez? Espinineko klasiak ematen ditut, orduan fondo pixkat, baseon, baina alare oso kirol ezberdina da. Hasieran pixkat txoka hoita izu, no? Etxian egunero ikustezula, gehonea etorri dare hemen ikusi, bai dutxan, bai gimnasioan da bai uretan. Uretan ezin gertuago, Telmo Deunaren 3. tostan. Ditxasuen jorea dut, igual bizkarra bere aldeiteko, orduan, ama bizkarra, ez? Ez tezu pentsatzen zein dakasun aldemenian, zurea juteze azkenian. Inondik inoaren un pentsaure ingo egoera hau, ez? Momentuan gehortza denean etza konturatzen, baina gehoia kanpotik behitzen desunean, bai, oso polita, ez? Zumaia bigarren da eteligan, helburu garbia dute, baina ama zurrago ageri da. Gure ilusio azkenian playoffeta iristia da. Momentuan mundakako estropa do, eta horrena mundakako estropa.